eta ongi etorria guztiak gaurko ekitaldi honetara. Nafarroan ez zen gerra fronterik izan beti aipatzen den zerbaita. Eta hala ere, frankismoaren errepresioak bortizki erasotu zuen Nafar populazioa. Iruñan bakarrik 306 pertsona izan ziren erailak. Inolako epaiketari gabe kasu guztietan, eta 1300 pertsona baino gehiago errepresaliatuak. Justizia administrazioan ez zen gutxiago izan. Frankismoak argi zuen justizia kontrolatu behar zuela. Estadu frankistak arrakasta izango bazuen. Horregatik, jueces y juezas para la democracia erakundeak audientziako plaza Elio epailearen plaza izendatzea proposatu zigunean, biktima horien guztien duintasuna berreskuratzeko neurri xehea, baina garrantzitsua ere zela, iruditu zitzaigun. Gizarte demokratiko batek ezin du aurrera egin ez badu bere iragana berrikusten eta garai bateko erregimen diktatorialeko elementuak ezabatzen ez baditu. Garaia da, Espainiar Estatuak bere iraganeko memoria berreskuratu dezan eta giza eskubideen alde borrokatu zuten pertsonen oroimenari behar den lekua eman diezaien. Gaurko jardunaldiak eta bihar egingo dugu Elio epailearen plazaren omenaldiak oroimen demokratiko bat lortzeko pausu txikia, baina irmoa da zentzu horretan zalantzarik gabe.